Una. Ya. Sí, sí. Que normalmente suelo bajarla una vez. Sí, porque al final cuando separas la comida, esto generas mucho menos. Exactamente. Sí. Y una vez. Astelenetik igandea, lau alditan, alkoa, errefuxan edukiontzia iriki. Aldiz organikoana, egunero, eta nahi gaina alditan, da irikitzea. Errefuxa betire, organikoa separatzen azte ganetikan, askoz gutxillo sortze deu. Horregatikan pixkatakotatu deu Laura. Egila da, pardelak edo jendeldua zaitzen pertsona horiei, bai emango jeula aukera, egunero irikializateko, egunero pardelak botalizateko, hori bai. Eta, jendea, gerturatzen zaiten jendea gehien bat, behaien galdera da, poltsa berezirik erabili behar duten errefuxia botatzeko, egun zehatzak dauden errefuxia botalizateko, poltsa berezirik ez dela erabiltzen errefuxia botatzeko. Errefuxia da botatzea granel, edo bestela, denda askotan ematizkiguen poltsak horiek aprobetxatuz, errefuxia dola poltsa hoikin botatzea. Eta zuen esperientziagatik eta mankomunidaren esperientziagatik astean 4 aldiz nahikoa izan daiteke. Gehiegi da berez. Astean 2, bat, nahikoa da, berez. Nahi izan Zekentzen badeu organikoa, kristala eta berrik edo beste hauek, errefusa gutxi sortzen da, berez? Errefusa oso gutxi. Gehiena, voluminosona da, ontzi harinak, ontzi horiak. Eta pixutxuna organikoa. Ia 2 frakzio gehiena sortzen dianak. Ez da asko sortzen errefusa, berez. Azkeren garbiketan sortze deuna, higiene personal bezala esate deuna, toallitak, bastonzilloak, ez dakizer, zigarro filtroak, platero baso hausik, aspiradora poltsa bat, baina ez da sormen hoi azten lautan botatzeko mogun. Baina, nahi izan deu, akotatu, baina ez jendea, ez jendea, ez tekit, guri ez bueltan etortzeko, ez tekit nola esan, behajentzako akotatzea ia da, ja mugatu iteigue, eta ja, beti jendea bildur hori pixkatzeatzeko, 4 egunetan jarri deu. Eta txipak organikoak akatsak eman ditu, honek zer nolako funtzionamendua dauka? Momentuz guztua gaude, ikusiko deu pixkat, ikusi behar deuna da, aste aurrea dijuala, hilabete ondoren, ze intzientzi dazkaun, arazo dazkaun tapakin, itxitura ondo jarraitzen izten, hori ikusiko deu pixkat evoluzioakin. Baina lehenengo gunetakoan, ondo? Momentuz guztua gaude, bai. Irikira fina dikua, itxire bai isoa behiztea, eta Eta 3 auzunetan jendea torri zaizu galdezka? Bai, eta egitea esan, jendea egual ditak ez asko lagundu, baina jendea bai torri zaitela galderak itea, eta hortako gaude.